Eskinola kooperatiba bat da, eskop bat da, eta formakuntza zentroa, linguistikoa, hizkuntzak irakasten ditugu, eta hizkuntzak ikasteko eta lantzeko ere proposamenak ditugu, izan daiteke mintza praktika saioak, izan daiteke eskursio txangoak, izan daiteke hitzaldiak. Zaitzen gira hurbiltze desberdinak proposatzen hizkuntzak biziarazteko. Sortu zen beharra ikusi genuelako, beharra ez dakit hizkuntzak ikasteko zentro holistiko bat, sortu nahi genuen, ez zen horrelakorik hemen Baionan aldean, eta hizkuntza modu desberdinetan ez bakarrik lanerako, baizik eta hizkuntzak eguneroko bizitzarako dira, eta orduan aspektu kulturala eta hori azpimarratu nahi genuen. Sant Espiritun, Baionako Sant Espiritun gira, hainbat hizkuntza badira, Bazela ikerketa bat, non 37 hizkuntza edo hitz egiten diren hemen Sant Espiritun. Orduan hizkuntza horiak zeharritan ikusten dira edo aipatzen dira arazo gisa, eta guk beste modu batez aurkeztu nahi genuen egoera esanez, hori gure aberastasuna dela. 12 hizkuntza ditugu, badira 4 hizkuntza nagusi, euskera, gaztelania, frantsesa eta ingelesa. Baditugu beste hizkuntza batzuk importanteak hemen gure auzoan, portugesa, arabiera, eta gero baditugu beste hizkuntza batzuk, exotikoagoak, xinera, japoniera, eta beste hizkuntza batzuk ez exotikoak, baina gutxiago eskatuak edo ikasiak, alemanera, italiera eta errusiera, keinu hizkuntza ere eskaintzen dugu. Gora bera urtero 300 ikasle ditugu. Etortzen dira Baionatik, Sant Espiritutik, BAB-tik, iparraldetik, eta gero landezetatik ere badatoz gure ikasleak. Distantziazko ikasleak ere baditugu, Parisen direnak, eta adibidez euskal ikasen nahi dute, eta ez dute astirik Pariseko euskal etxera joateko, eta orduan, distantziaz egiten dugu. Badira taldekako kurtsoak, badira banakako kurtsoak, badira mintza praktika saioak, badira hitzaldiak, badira hemen leku bat ez dakit liburutegi batekin, eta orduan aukera dute gure ikasleek hona etortzeko eta hitz egiteko. Modu desberdinak badira hizkuntzak biziarazteko. Euskara kurtso bat, badira, gaur adibidez astelena euskara kurtsoak dira, Zehatu gara egun bakoitzean ez dakit hizkuntza bat izatea, eta orduan ez dakit ikasleen artean ere halako aukerak hitz egiteko sortzeko, eta gaur euskara kurtsoak dira, gehienak. Eskaera hori bada, gero eta gehiago eta gero eta zabalagoa da eskaera hori, publiko desberdinetan nahi dute euskara ikasi hemen murriltzeko, hemengo kultura murriltzeko, eta orduan gure publikoa gero eta zabalagoa da. Hizkuntza bat ikastea abentura bat da, eta orduan beti da une egokia abentura berri batean sartzeko. Beraz, etorri gure gana eta ikasi japoniera, euskara edo arabiera.